Egunon jaikuak. Bueno, gaurkoan zerrenda berri hasiko dugu, eta honetan ja ikusiko ditugu rekorridoak. Eta, bueno, hortatxako ja jarria daukatolako app bat, askoek ezagutuko duzuena, Relief izenekoa, eta hori agertuko da, kapitulo bakoitzean egin dugun ibilbidea. Eta lehenengo kapitulo honetarako, urteko lehenengo hilabete hontarako, onarte etorri gara, Gallarta arte. Eta hemen, banatzen dira bi bide. Alde batetik hortxe txirrindularia edo jende datorrenetik. Horko aldean, Larenan arte doan bidegorria, eta guk orain txartuko duguna, beste hau, joaten dena Montes de Hierro Vía Verdeetik. Eta gero ingo duguna, biak ustartu, horrelako zirkuito zirkular batekin, eta muskizera jitsiko gara, justo hori bidegorria eta pista hasten dene toki horretan, eta karreteratxo metro batzuk egingo ditugu, muskizeko petrokimikan dagoen bidegorria hartu, eta berriro ere, honako bidegorria hartu eta bueltako zentzua hartu. Beraz, zerrenda berria, gorko reiz. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco. No lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco. Zorigaiztoa protagonista. Lo dijo un artista vasco. Santa Julianatik edo Gallartatik onantzako bidea. Hemen kanpilloa igotzen dena, kanpillo hortxe goian duzue, horko pabelloi horiek. Eta justo kanpillo igotzeko errepidearen alboan guk bidegorria hartuko dugu. Eta honek zuzenean hantxe kartelean jartzen duenez, Balastera, El 11, Kotorriotik, Kotorri auzo guzti horiek gainetik, eramango gaitue zuzenean, Villa Verdeko gravel pistara edo pistara, eta guk hor pista hartu beharrean, sekor bada ikusten duzue, errepideko zerakin nabil, karretera hartu eta muskizera jaitsiko gera. Berez, hemendik aurrera, zuzenean, eta gogoratu baduzuela beste bideo bat, Gallartako bidegorri honi buruz, hitz egiten duena, bertoko tunelak, bertoko historiak, El 11ko kadenillaseko beste kontu hura, eta beste hainbat. Eta mentxe berton, el muro de Putxeta, hemen bidegorriaren guarantzagoaz, bidegorriaren alde batean. Hori Putxetatik igotzen dena, hemendik neun atorren bidea, eta hori da Balasterako auzoa, hor tabernatxo bat duzu iskutuan, eta Putxetatik justo aldapa hori eskero, Kristoren Kristoren bernak, izan ezkero, seiatu zaitezkete Las Calizas erarte, horko errepidetik igotzen, Kristoren aldapa duzue, ez dakit orain 10 urte edo Vuelta a España pasatu zen hemendik, eta horako etapa sanguratsu bat egon zen berton, Larboledako hilerri arte, eta hartako gestak gogoratu nahi badituzue zuek protagonista, animatu zaitezte, baina hori esan. Eta hemen beste bidegurutze mitiko bat, hor berantza, guk orain hartuko dugun bidea, eta beste alboan, etorri garen, ekarri gaituen bidegorria. Eta hemen nehatzean, alde batetik pista, Villa Verde hasten dene pista, eta hementxe, oso ezaguna dugun baita Lasturianako igoera, hau zuzenean Piñas Negras doa eta handik Larboledara. Eta hortik ere ginen dugu beste
beste gorko gris bat. Baina, bueno, esaten duenez, oraintxe bertan, zangoak eta ez dakit nik oso ondo ditudan, eta berantzako bidea hartuko dugu, eta egia da, borobila denez, zirkularra denez ibilbidea, kontrako norantzan ere egin dezakezuela, eta nik uste, oraintxe jaitsiko dugun, edo dudan aldapa hori igota, exigentzia fisikoa handiagoa dela, beraz, honetara behin nik egiten dudan norantzan egin ostean, kontrako norantzan ere egin dezakezuela, pizkatxo bat gehiago sufritzeko. Guazen berantza, oraintxe erakutsiko dizut kanpoko tabernatxoa. Oraintxe eskola taberna, hemen Barbadun poligonuan. Venga, gurtitxik goitxi da datoz, eta haren bakotxa datorren hortik bideti, muskizera jaitsiko gara. Tabernak egin jasateko nik orain nahi zinoi sartu, baina itxura hona dauke. Eta, ruta honek bi anoagune ditu, lehenengoa hau, baldin eta orain egiten nahi zen donantzan egiten baduzu, eta bigarren naia, el arenako tabernak ere hortxe izango dituzue zai, beraz, igandean eta larun batean goxatzeko, nahiko parada interesgarriak biak. Eta gaurko oparia hause bera, eguraldi honekin, larenara arte etortzea. Eta, hemen gure Mari Carmenek pasilloak jasotzen ditu, hemengo alboan dagoen surfista batek gelditu nau eta berak erantzekoa duela, eta egia esateko, Txuse Mari Carmen, hau, izugarri polita da. Gaurko egiteko, bideko karreterako biziketakin nahikoa. Mountain bikearekin ere egin dezakezu noski, eta hemendik aurrera gelditzen zaiguna, pintxo bat jan, eta Barakaldora doan bideko hori hartu. Lehen gaiertan bideo hasi dugun leku berera arte. Beraz, hementxe usten zaituztet. Hemengo imagina udatiar, baina hotz honekin, hondartza jendez lepo. Eta, disfrutatzen gabonetako egun honetan jendia. Ez dut aipatuko kasko gorriarekin eta kaputxa honekin zer diro zeren antza daukada, baina, beste egun bat pasa zaigu atzokuan. Atzokuan relifeko aplikazioak etzidan errekorridua markau, eta go berriz itzuli behar izan naiz, zeakin, tapauki honekin. Nik gaurkoan kardeo baiarako bidetxo hartu dut, ze beste zirkuitoetariko bat izango da hondartzak ustartzea. Bai larena, bide gorriakin, la salvajera arte. Orduan, bide hori ez errefikatzearen gaurkoan kardeotik sartu naiz. Relibeko kontutxo bat duzue bideoaren ostean, eta relibe dizen kaso handirik, 20 kilometroko zirkuitoa da, entrenatzeko eta neguan eta euriakin eta oso komodoa, ze ia errepedirik ez dauka, oso lasaia da. Eta esaten nizuenez, bueltak emateko, aproposa benetan. Eta gero, aldapai eta zein kasu handirik, relibek ez dauka horren zentza handirik, metroak gorantza markatzen ditu, gainera nahiko evidentia da, eta beraz, alturei eta ez izan kontutan, eta ez izan beldurrik, ez da inbesterako ere. Gaurkoan, oraindik ez dakit ziur gorko raiz edo gorkom deituko diodan listado berriai, gorko mustu, katxondeo gehiago izateko, eta hortxe duzue, zirkuitoan, neronek gaurkoan egin dudan denbora, beraz zeuek ere pikatu eta gainditzen duzuen. Besterik ez eta,